Zuen, egunon, eta eskerrik asko etortzea gaitik. Badakit egun hauek nahiko komplikatuak izan direla guztiontzat, baina, bueno, saiatu behar gara pizkanaka normaltasunera bueltatzen. Dakizuen moduan, eta azkeneko bi urteetan bezala, EH Bildu Bilbok jardunaldi batzuk antolatu ditugu urrengo asterako. Dakizuen moduan, gu udaletzera etorri ginenetik, planteatzen genuen dinamikak bai barruan zein kanpoan egin behar zirela, eta dudarik ez dago dinamika horien helburu nagusia hiria honetan aldaketa sustatzea izango zela. Hori izango da baita ere aurtengo jardunaldien helburua. Baina edozein kasutan jardunaldi horiei buruz hitz egin baino lehen bai nahiko genukela balorazio txiki bat egitea, ba datorren ostiraleko udalbatzan Ibon Areso izendatuko dutelako Bilboko alkate berria. Dakizuen moduan, Ibon Areso 23 urte daramatza Bilboko udaletzean, lehendabizi hiri antolaketarako planeko bulegoaren buru izan zen, eta baita ere Bilbaurria 2000-aren hasieratik parte hartu duen pertsona nabarmenetako bat izan da. Eta beraz, esan dezakegu, azkeneko hamarkadetan EAJak hainbat alkate buru izan dutelarik, EAJak hartutako erabaki guzti horien atzean, Ibon Areso kokatu dezakegula dudarik gabe. Beraz, argi daukaguna da, orain bera azkunaren oinorde izendatzea, guk uste dugu suposatuko duela politika berdinetan segida bat dudarik gabe. Eta azkeneko egunetan baita ere, baina azkeneko urteetan gu hemen gaudenetik desde luego hori da ikusi duguna, EAJaren gobernotik saiatu izan dira etengabe errepikatzen gobernu honen arrakastak zeintzuk izan diren, batez ere gardentasunari dagokionean eta bar. Gu dudarik ez dugu hasieratik azkeneko hilabeteetan hainbat adibide izan ditugulako eta etengabe ikusten ari garelako, datorren asteko udalbatzan ere berriro ikusi ahalko dugu. Udaletxe eta gobernu honen kudeaketa azkeneko hamarkadetan ez da izan beraiek saldu nahi diguten ez horren gardena, ez horren eraginkorra ez da ere. Datu batzuk aipatzearen bakarrik, alde batetik maigaineratzea azkeneko hilabeteetan eta urteetan zenbatetan errepikatu duten zorrik ez zuen udaletxe baten aurrea geundela. Esaldi horri azkeneko hilabeteetan koletilla bat gehitu diote eta orain beraiek esaten dutena da zorrik ez dituztela bankuekin, baina dudarik ez dago momentu honetan Bilboko udaletxeak zor garrantzitsuak dituela besteak beste orain gu guztion artean ordaintzen ari garenak. Alde batetik, 30 milioi euro Deustoko kanalaren irekierarako, eta beste alde batetik, Bilbaurria 2000-aren egoera traketza dela eta Bilboko udaletxeak asumitu beharko duen bere zorraren zatia, 15% eta guk momentu honetan 25 milioi eurotan baloratzen duguna. Beraz, ez da egia udaletxe honek zorrik ez duen udaletxe baten aurrean gaudela. Eta dudarik ez dago gainera agortutako eredu baten ondorio dela zor hori. Kudeatzaile onaren papera egokitu zaio edo saiatu dira egokitzen baitare EAJari azkeneko hilabete eta urteetan, baina hainbat akordioren bitartez ikusi dugu nola kudeatzaile onaren paper hori utxaren urrengoan geratu dela. 25 milioi euro oparitu dizkiogu Iberdrolari eta orain 12 milioi euro oparituko dizkiogu Iparlateko jabeari eraikiko ez den azpiegitura baten truke. Hori kudeak eta ona baldin bada, gu desde luego ez gaude kudeak eta horrekin batere ados. Eta bar, beste datu batzuk ere maigaineratu bar direla uste dugulako. Momentu honetan Bilbon dagoen langabezi tasa 18,7%koa da, maksimo historikoak ikutzen dituen langabezi tasa bat, 22.300 langabetu baino gehiagorekin, 20.000 pertsona baino gehiagok ez dute inongo diru laguntzarik jasotzen, eta gogoratu behar dago baita ere, hiriko 4 auzo soilik gainditzen dutela, momentu honetan hirian dauden 38 auzoetatik, Bilboko errentaren media.
Gogoratzea baita ere aurrek urtean 5 pertsona hil zirela kale gorrian eta oraindik 236 pertsona lo egiten dutela egunero egunero gure hiriko kaleetan. Beraz, hau ez da kudeaketa ona eta hau da guk aldatu nahi duguna. Dudarik ez daukagu Ibon Aresorekin bide berdinetik jarraituko duela udal gobernu horrek eta gu horregaitik bai gure eguneroko dinamikarekin eta baita jardunaldi hauekin horri buelta eman nahi diogu. Orduan, bueno, tarain besterik gabe Etxabi Landabideak gure prozesu parte hartzaile honen sustatzaileetako bat azalduko dizue jardunaldiak nondik nora joango diren. Bai, eskerrik asko Etxabi. Bueno, eskerrik asko etortzagatik. Aldaketa beharrezkoa dela uste dugu. Eta aldaketa beharrezkoa dela iritzita, hain zuzen, hasi genuen martxan jartzen, edo jarri genuen martxan aldaketa abian, estamos en martxa deitu dugun prozesu parte hartzailea. Herritar guztien parte hartzaren bidez, guretzako eta uste dugu denontzako, premiazkoa den aldaketa sustatzen jarraitzeko. Aldaketarako oinarriak zein izan behar duten denen artean erabakitzeko. Aldaketa sozioekonomikorako eta aldaketa soziokulturalerako oinarriak, zimenduak, modu parte hartzaile batean denon artean finkatzeko. Joan den abenduan hasi genuen dinamika eta 2015eko udaberrian aurkeztuko dugun bide horrian gauzatuko dugu. Aurrena Bilboko egoeraren diagnostiko bat egin dugu, arloka. Diagnostiko berritu bat, egungo egoerari hobe erantzuteko asmoz egindakoa eta helburu duena. Horretarako 200 lagun elkartu gara, jatorri, adin, trebakuntza, lanbide, militantzia esparru eta ikuspegi oso ezberdinetako 200 bat lagun. Lau ardatzen inguruan antolaturiko 18 lan taldetan aritu gara lanean. Pertsonak lehenetsiko dituen ideiaren ardatzean, ogasuna eta fiskalitatea, enplegua eta merkataritza, elikadura burujabetza eta eskubide sozialak landu ditugu. Hiri eredu iraunkorrean berriz, hirigintza, mugikortasuna, ingurumena, etxe bizitza eta turismoa. Bertoko kulturan oinarritutako hirian, kultura sormena, jai eredua, euskera, kirola, aisialdia eta hezkuntza landu ditugu. Eta azkenik, askatasuna ardatz izango duen hirian, politika feminista, gazteria, pertsona nagusiak eta pentsionistak, anistasuna eta migrazioa lantzen saiatu gara. Orain aurkezten ari garen jardunaldi hauen bidez, lantaldeetan egindako aurreneko diagnostiko hauek mai gainean jarri eta herritarrekin partekatu eta kontrastatu nahi ditugu. Datuen gaineko interpretazioak jaso nahi ditugu eta herritarren ahotsa entzun. Eskaintza integral bat egiteko helburuz, herritarrengandik eta herritarrentzako. Hala, jardunaldiak 4 egunez luzatuko dira eta egun bakoitzean bloke bakoitzeko gai guztiak landuko ditugu, goitik behera. Horretarako talde dinamika ezberdinak landuko ditugu. Adibide bat jartzearren, lehenengo egunean, ogasunaz eta fiskalitateaz jardungo gara. Enpleguaz, elikadura burujabetzaz eta eskubide sozialez. Eta hemen, hausnarrerako eta eztabaidarako aurkeztuko ditugun zenbait datu, aurkeztu nahi dizkizuegu. Urtero, 10 milioi euro gutxiago dauzkagu bilbotarrok, Bilboko udalak enpresa handiei ezartzen dizkien obarien ondorioz. Hau da, enpresa handiek ez dituzte herritarrok ordaintzen ditugun zerga berak ordaintzen. Kasu batzuetan salbuetsita daudelako. Eta honek, oro har, udalak 10 milioi euro gutxiago biltzea dakar. Langabeziak bestalde gora egin du izugarri, marka historikoa austeraino. Baina larrialdietarako laguntzak ez dituzte igo, izoztuta daude, behar izana inoiz baino larriagoa denean. Bada, jardunaldietan tankera honetako datu ugari aurkeztuko ditugu, arlorik arlo. Eta horien inguruan egingo dugu gogoeta eta eztabaida. Bigarren egunean, hirigintzaz, mugikortasunaz, ingurumenaz, etxe bizitzaz eta turismoaz arituko gara. Hirugarrenean aldiz, euskaraz, hezkuntzaz, kulturaz eta jai ereduaz. Eta laugarren egunean, politika feministaz, gazteriaz, pertsona nagusiez eta pentsionistez eta anistasunaz eta migrazioaz. Arlo horietan dauden behar izan eta gabeziei nola gaina hartu, hausnartu, eztabaidatu eta erabakiko dugu. Herritar guztiontzako Bilbo helburu. Martxoaren 31an eta apirilaren 1an, 2an eta 3an elkartuko gara La Bolsa auzoetxean, Alde Zaharrean, arratsaldeko 6 erretatik 9 etara. Eta noski, denok zaudete gonbidatuta.